Beste gauza bat, horren paralelo be, 75 Gerediaga sortzen da, ezta? Gerediaga edo, bueno. Gerediagan be lan egiten dozue bitarte horretan. Udaletxe zozen bitartean Gerediagan ere, bai. Ez da, purbat, kontatu zinke Gerediagan zezu izen zinen, hasieratik Gerediagatako, berrizko Gerediagarako ordezkaria. Hor, bueno, hasi keran izien Jose Lizundia, Leopoldo Zugaza, Valentin Lasuen, Gurutze, Arregi, Jesu Maria Agirre, bai. Jesu Maria Agirre. Hemen Arregi penitxe da, baina Agirre. Agirre. Julián Berrezabalgoitia. Julián Berrezabalgoitia, bai. Superimportanti, Hombre. Otxadinokue. Otxadinokue, Víctor Campanaga. Bai. Eta, bueno, hor, izan, lehenekotan, bueno, finketie objektibuek eta hori nahiko gatsi izan, ez da, osea, bueno, ideak klaruak izan batzuek, osea, Lizundiak eta honek, Leopoldo eta nahiko klaruak izan. Bai, Txarinez, por ejemplo, zintzen lehenengo lehendakari zen. Bai. Ze Txarinezek udaletxien lan etxe ban, ez zeuken inungo problemarik eta sospetxarik, ez zegoen sospetxa, eta orduan ba oso ondo. Hori izan nahiko problematikoa, ez da, osea, batez be, mankomunidad mailan da alkateekin batzen ginen nien, ez da nahiko problematikoa. Alkate batzuek, bueno, batez be abadinokoa. Eta... Lizundia. Ez. Abadinokoa orduen zan... San León. Iman dauzabie... Zasterain. Ez. Bardin da. Bai. Problematikoak izaten ziren alkate batzuk, ez da? Horrek... Mesfidat izek, ez? Gauza barri bazan Gerediaga. Eta orduen, proposamenak eite jute ginen. Dan hauen bajo sospetxa momentu horretan. Osea, eta batez be jente bat, ja, bajo sospetxa, hori, nondi gaitu zan, ez? Gu gaztetxu gile, baina, bueno, gaztenetzi ez nondi gaitu zan behek ziren eurek, eta orduen, eta berrezepe bai, zu, plantea nuen dunien, Serafin Amezu bai, Manolitu eikie, jole, nahiko problematiko izan, nahiko problematikoa. Monolito bat txistulari bat egitea. Bai, txistulari izan... Bueno, hauken... Zinegote esan duzu errepublika. Eta hori oso persegidutako, Bai, Serafin Amezu... Hori harrapau eben, momentu batean... Bai, Serafin Amezu... Hori, da hori... Reticenzia bat... Hori monolito hori egiteko eta izan, atzenien izan, baina hiru bat urtien edo pelea